Bueno, ¿cómo has visto la melee después de los cambios? Ba, lehenengo zatian indartxo egon gara, ego hori bili gara mutxatzen aurrera, eta bigarren zatian usartxerakoan, Fede eta biok, aurrera segi dugu, eta gero ja, bigarren zatiaren bukaeran, arazoak izan dituzte haiek melean, eta mugatu ditugu mele parkatzen. Baina, bueno, orokorrean, pozik, eta aurrera jarraitu dugu beti esan. Vale, pues muchas gracias, Juan.